logikoa izan, COVID ja izan dela gaixotasun bezala pandemia guzti soziala, ez? Zer esanen diogu jendeari animatzeko? Pues uste dut gutxi falta dela bukatzeko hau. Normalean memoriari gertatzen zaio, eta ez gara ezer deskubritzen ari, kontatzen duena gogoratzen duela, ez? Nekez eutsiko diogu bizi izandako zerbaiti, gero adierazten espaldin badugu. Ta tarteka berriro ere adierazten espaldin badugu. Normalean adierazten ez diren gauzak poliki-poliki ahaztera doaz, ezta? Iraiarekin batera hasi da ikasturte politikoa. Agendei hautsak kentzeko eta makinak martxan jartzeko ordua iritsi da. Era berean estrategiak mantendu edo ibilbide berriak bilatu behar diren erabaki behar da. Politikariek ere urte berrian bezala asmo honen zerrenda egiten dute. Sarritan ez dira helburu horiek guztiak betetzen eta beraz, komeni da erosketen zerrenda zuhurtzia sartzea. Arratsaldeon guztioi, iraiarekin batera itzuli da euria Euskal Herrira. Nafarroa hegoaldean hasi dira lehen euri jasak eta egunaren bigarren erdirako espero da tximistak kostaldera ere iristea. Hala eguraldi txarraekin batera martxan da ikasturte politikoa. Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako lehendakariek Inigo Urkulluk eta Maria Txibitek agerraldia egin zuten atzo ikasturteari hasiera emateko. Egoera sozioekonomikoan jarri zuten arreta biek, ikasturte berria suspertze eta berraktibatze garaia izango dela. Urkullu eta Txibite urren ez durren. En 2022 se recuperará definitivamente todo el Producto Interior Bruto perdido durante la pandemia. Esta recuperación económica se está trasladando al mercado laboral. Estamos en el inicio de una recuperación basada en las políticas públicas y en la investigación científica, por cierto. Ohiturei jarraituz Miramarren batuzten atzolakoako gobernu kontseilua bada satorralaiak deitutako protestarekin bat egin zuten Urkulluren exekutiboko kideek. Urtero egin ohi den bezala Jaurlaritzak urte politiko berriari hasiera eman dio Donostiako Miramar jauregian. Bertan ikasturte honetako lehen gobernu kontseilua egin du lehendakariak sailburuekin batera. Testuinguru horretan satorralaia bizilagunen mugimenduak Donostiako metroaren aurkako protesta martxa egin du Jaurlaritza entzun metroa gelditu behar gabekoa xahuketa erokeria lelopean. Metroa gelditu! Martxa goizean Kontxako erloietatik abiatu da eta Mirakontxako pasalekutik igondoren protesta zaratatxo egin dute Miramarreko aparkalekuan. Herritar askoren iritziz erabat behargabekoa, kaltegarria eta xauketa ekonomiko itzela den obra hori geldi dezatela berriro aldarrikatzeko. Satorralaiak gogor salatu du Euskal Trenbide Sareak eta obrako enpresa adjudikatzaile berriek abuztu betean berriz abiatu dituztela EASO plazatik Kontxara egin asmo duten tunelaren zulaketa lanak. Obra urtebete baino gehiago geldiaraztera behartu duten gertakari larriak, gainkostuak eta tunela zulatzeak hirigunean eragingo dituen arriskuez proiektuan egiten diren ohartarazpen latza kontuan hartuta, azpiegitura lan hori egita astakeria bada satorralaia mugimenduaren esanedan. Kontxako hondartzaren lurpean kalte larriak eragin direla egiaztatu du bestalde itsasertzetako zerbitzuak. Hala ere tunelaren lanak Urbieta kaleko lurpeko frontan berrartu dituzte Amarako eskolen eta Koldo Mitxelena kulturgunaren artean. Satorralaiaren ustez Eusko Jaurlaritza eta Donostiako udal gobernuak gezurretan aritu direla bistakoa da Donostiako hirian metroaren eraikuntzak dituen inpaktuen kostu errealen eta helburuen inguruan. Gehiegikeria hau Donostian sustatzen ari den hiri ereduaren eta turismoan oinarritutako eredu ekonomikoaren ondorioa dela azpimarratu du mugimenduak. Gaineratu du horrek espekulazioa eta hirigunearen merkantilizazioa areagotzea, lan baldintzen prekarizazioa eta inbertsoren interes ekonomikoak bizilagunen eta langileen beharren gainetik jartzea dakarrela berekin. Eta bestelakoekin jarraitu baino lehen ikasturte hasierez gabiltzala Madrilen Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak egin du agerraldia gaur. Argindarraren prezioa, pentsioak eta gutxieneko soldata izan ditu hizpide besteak beste. Kurtso politikoari hasiera emateko agerraldia egin du Pedro Sánchez Espainiako presidenteak Madrilgo Casa de Amerikan.
Ekitaldian besteak beste gutxieneko soldataren berehalako igoera iragarri du gobernuburuak. Urte bukaerar arte. Eta legealdia amaitu aurretik batez besteko soldataren 60%koa izatearen konpromisoa berretsi du. La voluntad del Gobierno es abordar una subida inmediata del salario mínimo interprofesional en lo que queda del año y continuar avanzando así en el objetivo electoral, en el compromiso electoral de alcanzar en el año 2023, al final de la legislatura, el 60% del salario medio. Horrekin batera datozen hilabeteetarako Espainiako gobernuaren lehentasunak zehaztu ditu Sánchezek. Ekonomiaren egoera pandemiaren aurreko zenbakietara itzultzear dela ziurtatu du. Eta berreskuratze hori, justua izateko konpromisoa hartu du presidenteak. Zentzu horretan gutxieneko soldataren igoerarekin batera, ministroen kontseiluak pentsioen inguruan aste honetan adostutakoa iragarri du. Gobernuak legez ezarri nahi du pentsioen igoera KPI-aren igoerari lotzea, eta kongresuko indarrei neurria babes dezaten eskatu die. Horiez gain, beste erronka nabarmen batzuk izango ditu exekutiboak datozen hilabeteetan. Batetik, azken asteetan neurri gabe hazten ari den argindarraren prezioa. Asteazkenean goia jo du berriz ere megabat orduaren prezioak. 3 egunez jarraian. 122,47 eurora heldu da handizkako merkatuan eta gobernuak maikainean du faktura egonkortzeko egin beharra. Bestetik, Kataluniako auziak ere lerroburuak bete ditzake datozen asteetan. Irailean eseriko baitira gobernuko eta generalitateko ordezkariak elkarrizketa mahaian, arazo politikoari irtenbidea emateko asmoz. Bada eguneko gainerako lerroburuei helduko diogu jarraian, albistetan sakondu baino lehen izan ere, ertzaintzak 3 lagun atxilotu ditu Plentziako ez festetan. Ertzaintzak herrietako eta hirietako ez festei atxiloketekin erantzuten jarraitzen du atzo ziren astekoak San Antolinak Plentzian, eta horri erantzuteko ertzain kopuru zabala mobilizatu zuten udalak eta Eusko Jaurlaritzak. Arlo politikoan tirabira eragin dute istiluek, baina geroxeago jarriko du arreta horretan izan ere arlo sindikaleko ordezkariak ere bueltatu dira lanera. Gaur Garbiñe Aranburu, labeko idazkari nagusiak testuinguru sindikal, sozial eta politikoari buruzko irakurketa egin duelarik. Greba hori Euskal Herritik eta Euskal Herrira eginiko greba bat izan behar da, estatuko agenden menpe egongo ez dena. Eta nola ez, AEKak ere ekin dio ikasturte berriari. Ate joka dugun ikasturte berriari begira asko ikasi dugu. Iazko esperientziatik abiatuta, pandemiaren bilakaeran aurreikusten den hobekuntza tarteko, euskaltegitara hurbiltzen diren herritarrak inguru seguruago bat topatuko dutela. Bestaldetik abuztuko azken egunean berraktibatu da presoak gerturatzeko dinamika. 7 leku aldatze iragarri ditu espetxe zuzendaritzak astearte honetan, horietatik 6 Euskal Herrian diren kartzeletara. 4 preso politiko basaurira ekarriko dituzte bi Zabaiara eta beste bat Palentziako Dueñasetik, Kantabriako Duesora hurbilduko dute. Horrez gain, Frantziako justiziak Josu Urrutikoetxea eta zeneko kide ohiari buruzko epaia emango du gaur. Frantziako fiskaltzak 5 urteko kartzela zigorra eskatu du harentzat, erakunde terroristako kide izatea leporatuta. Eta pandemiaren bueltako helduta, labi instituzionalak pandemiari aurre egiteko astelenean onartu zituen neurri berriak asteazken honetan sartu dira indarrean. Nafarroan aldiz, gobernuak ez du asmorik etxeratzea agindua berriz ezartzeko, eta Espainiar estatuan gaur egingo da lurralde arteko bilera udane arbeok azalduko digu guztia. Gauerditik indarrean dira Jaurlaritzak adostutako koronavirusaren aurkako neurri berriak. Gaurdanik Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan jarduera guztietan baimendutako gehieneko edukiera 60%koa da lokal eta instalazio guztientzat, ostalaritzan salbu 50%koa baita. Aldiz futbol estadioetako edukiera 50%ra handitu da. Murrizketak lehuntzea erabakiarren Urkullu lehendakariak prebentzio neurriei atxikita jarraitzeko eskatu du, eta areago horiek muturrera eramateko. Hori ala aste batzuen buruan oraingo pandemia egoera gainditu eta osasun krisia egoera endemiko batean egota espero dutela adierazi du lehendakariak. Bien bitartean Nafarroa Maria Etxibite jakinarazi du ez dutela asmorik udan indarrean egon den etxeratze agindua berriz ezartzeko. El Gobierno de Navarra está en condiciones de anunciar que no volverá a solicitar hoy mismo el toque de queda en la comunidad foral
una decisión coherente con nuestros indicadores epidemiológicos, ya que hemos dejado atrás el umbral de riesgo muy alto. Neurriak astez aste berrituz joan dira, baina esan du dagoeneko ez dutela eskabide hori bideratuko koronavirusarekin lotutako datuek hoberantz egin dutela ikusita. Eta beraz orain neurriak arintzera egin behar dela adierazi du. Testuinguru honetan gaur arratsaldean bilduko da Espainiako osasun sistemako lurralde arteko kontseilua eta bertan COVID-19aren aurkako txertoaren 3. dose jarri behar den ala ez aztertuko dute. Bestalde kirole ikuskizunen edukieretan neurrien lehuntzea aurreikusi daiteke. Espainiako gobernuak 40% du jarrita muga eta hortik gora ezarri dezake gehienezko hori. Horrek eragina izan dezake Hego Euskal Herriko estadioetan. Nafarroan 33%koa da muga eta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 30%koa. Gauzak horrela ondokoa da Hego Euskal Herriko egoera positibo berriei erreparatuz. Gero azken eguneko datuen arabera, 571 kutsatu atzeman dira, 8.468 test eginda, beraz une honetan 6,7%koa da positibotasun tasa. Azken astetan ohikoak bilakatu dira istiluak ez festetan maita ohiko larun batetan ere. Donostian adibidez, ertzaintzak 14 lagun atxilotu zituen joan den larun batean. Bart aldiz, 3 lagun atxilotu ditu poliziak Plentzian. Iñigo Urkullu lehendakariak hizpide izan zuen gaia atzo, eta erreakzio kata eragin dute bere hitzek. Herrietako eta hirietako ez jaiak zeresan handia ematen ari dira eta azken astetan ohikoak bilakatu dira istiluak. Atzo ziren astekoak Plentziako San Antolina jaiak. Testuinguru horretan Bart ertzaintzako agenteek 3 gazte atxilotu zituzten Plentzian desordena publikoak eta agintaritzaren agenteen aurka egitea egotzita. Segurtasun saila jakitera eman duenez istiluak gaueko 10:00 izan ziren, Alde Zaharrean eta 100 pertsona bildu ziren bertan. Gehienek alde egin zuten, baina talde batek objektuak jaurti zituen agenteen aurka, eta adingabe bat eta 21 eta 25 urteko 2 gazte atxilotu zituzten. Sare sozialetan zabaldutako bideoetan, ertzaintzak Plentziako erdigunan bildutako gazteen aurka foan pilotak jaurtitzen dituzten eskopetak erabili dituen ertzaintzaren jarduketaren bideoak ikus daitezke. Baita behar baino distantzia gutxiagora jaurti dituztela foan pilotak. Plentziaz gain Donostian esaterako abuztuan 50 pertsona baino gehiago atxilotu dituzte eta Eneko Goi alkateak esan du guztiak zigortuko dituztela indarkeria ekintza justifikatzina direra iritzita. Horredako portaerek ondorioak dauzkate eta izan behar dituzte. Ez dagoedako onartzerik. Gobernu Kontseiluak erabateko gaitzespena adierazten du azken aste hauetan sortutako istilu guztiengatik. Istilu guzti horien harira lehendakariak eta Donostiako alkateak eginiko irakurketa miserablea bezain gezurra da Arnaldo Otegiren arabera. EH Bilduk ez dituela istilua babestu azaldu du salatu baizik. Gaur Plentzian gertatu da, eta gertatu da beste toki batzuetan. Orduan nola egiten dugu aurre horri. Eta nik askotan aipatu izan dut ezker independentista bezala nahiko lukeena herri jakintsu bat, gobernu zintzo bat eta lege justuak, ez? Eta nik horren aspirazioa dut. Hori egiteko beste balore batzu sustatu behar dira. Gaineratu du horretan komunitarismoa, elkartasuna, elkar laguntza eta ez konpetentzia eta ardura soziala bultzatu eta indartu egin behar direla. Eta zentzu horretan horrekin batera Aipatu dugu lehenxago ere martxan da ikasturte sindikala Garbin Aranburu labeko idazkari nagusiak egin du gaurkoan agerraldia testuinguru sindikal sozial eta politikoari buruz aritzeko. Aiara Deurreta izan da bertan. Lab sindikatuak kurtso hasieran markatzen ari diren aktualitateko gai nabarmenak hizpide izan ditu. Horrela izan da sindikatu abertzaleak Europak pandemiak sortu duen krisiari eman dion erantzuna kritikatu du. Askotan esan dugun bezala, sistema hau bidera ezina da, bai sozialki eta baita ekologikoki ere. Aldaketak beharrezkoak dira, baina ikusten duguna da, Europak markatu duen erantzun horretan ez dagoela benetan paradigma aldaketarik. Izan ere, sindikatuak salatu du enplegu zein pentsio duinak eta kalitatezko zerbitzu publikoak bermatzea ez daudela Europaren lehentasunen erdigunean. Bien bitartean gaiztigatu du Europako funtsak esku pribatuetan jartzera mugatzen. Baina ikusten ari garena da eskuhartze publiko hori mugatzen dela
esku pribatuetan diru publikoa jartzera. Inolaz ere, egoera honetara ekarri gaituen merkatuaren logika hori zalantzan jarriz, eta inolaz ere, ekonomiak momentu honetan eskatuko lukeen kontrol publiko eta esku hartze publikorako urratsik eman gabe. Horrez gain, azken urteetan lan erreforma prekarietatea legeztatu dela jakinarazi du Aranburuk, eta lan erreformak bertan bera utzi behar direla nabarmendu du, eta Madrilgo gobernuak elkarrizketa sozialaren mailan adostuko duena izaera berdina izango duela salatu du. Lan harremanek eraldaketa sakon bat eskatzen dute, lan guztiak aitortu behar dira, lan guztiak banatu behar dira, eta lan guztiak behindu behar dira, eta horretarako, eraldaketa sakon horretarako, ezinbestez lehen urratsa lan erreformak bertan behera uztea da. Gauzak horrela, sindikatuak aldaketak aldarrikatu ditu. Greba orokorra beharrezkoa dela. Langatazkei helduta berriz hauxe da Aiaraldeatik datorren azken lerroburua. Tubacex prest dago kaleratu nahi dituenak aldi baterako erregulazio espediente batean sartzeko. Atzo bildu ziren Tubacexeko langileen ordezkariak eta zuzendaritza. Beste aldi baterako enplegu erregulazio espedientea negoziatzeko. Hala, enpresa batzordeak eskatu bezala, Tubacexeko zuzendaritzak kaleratutako langileak barne hartzen dituen lan erregulazio espediente berri bat proposatu du. Hau da, lanaldiaren 70%koa litzateke gehienez, eta Amurrioko eta Laudioko lantegietako behargin guztiak aintzat hartuko lituzke. Irailaren 10ean amaituko da erregulazio espedientea eta zuzendaritzak urte amaiera arte luzatzea proposatu die sindikatuei. Hala ere atzokoa lehenengo batzarra izan zen, ostiralean berriz bilduko dira. Horrela sindikatuek begionez hartu dute proposamena, baina ohartarazi dute auzibidea zabalik dagoela. Enpresak helegitea aurkeztu baitu Espainiako auzitegi gorenean. Gauzak horrela langile batzordeak berretsi du greba mugagabearekin jarraituko dutela, auzibidea etetearen baldintza betetzen ez den bitartean. Era berean, Bilboko portuan ez da gero langatazkekin zamaketarien auziko negoziazio luzeak radarraren azpitik jarraitzen duen bitartean orain portuko agintaritzako langileak dira zuzendaritzaren jarduna salatu dutenak. Bilboko portuko langileek protesta egin dute privatizazioa eta murrizketak salatze aldera. UGT, ELA, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek deituta, mobilizazioa egin dute Getzoko olatua terminalean. Pandemia hasi zenetik lehenengo gurutza ontzia porturatu baita. Izan ere, enpresa batzordeak zuzendaritzak egindako kudeaketa gaiztigatu du. Hala politikaz eta estrategiez aldatzea eskatu dien. Gainera, sindikatuek ohartarazi dute minbiziaren aurkako tratamenduetan edo jarraipen psikiatrikoan dauden langileek estaldura medikoa ordaindu behar dutela. Eta horrez gain jakinarazi dute enpresak ez dituela laneko bajei behar bezala erantzuten. Bien bitartean aldiz, sindikatuek salatu dute funts publikoak xahutzen dituela zuzendaritzak, tartean portuko poliziarekin. Gauzak horrela, egoera hobetu ezean, Bilboko portuko langileek mobilizatzen jarraituko dutela iragarri dute. Nafarroara bueltan, asteazken honetan Iruñeko iparraldeko 3 auzotan gune urdin gisa ezagutzen den aparkalekuaren erregulazio sistema ezartzen hasi dira eta ordainpeko izatera pasa dira. Hasi dira ordainpeko aparkaleku sistemarekin Iruñeko iparraldean naiz eta ordaindu ez duten gidariei isunak jartzen 2 aste barru hasiko diren. Asteazken honetan Iruñeko iparraldeko 3 auzoetan gune urdin gisa ezagutzen den aparkalekuaren erregulazio sistema esartzen hasi dira eta ordainpeko izatera pasa dira 10.800 plaza, Sanzelain, Arrotxapea iparraldean eta Txantrean. Azken auzo horretan gaurko protestak deitu dituzte.
Egunotan auzoetan jarritako informazio bulegoek hainbat auzotarren bisita jaso dituzte, gaurtik isunik jasoko duten jakiteko, eta udalak 10 eguneko probaldia ezarriko duela jakinarazi zieten, zigorrik jarri gabe. Era berean jakinarazi dute bulego horiek irailaren 15 arte egongo direla jardunean. Bertan informazioa eska daiteke baita egoiliar edo merkatari txartela ateratzeko izapideak egin ere. Auzoko hainbat kaletan egindako ekintza baten bidez, txantreak salatu du gune urdina ez dela beharrezkoa eta bai ordea Navarra sumaren inposaketa. Horrela auzotarrek bere jatorrizko egoerara itzuli nahi izan dituzte kaleak, aparkalekoak zuriz margotuta. Ekintza astelen arratsaldean egin dute 30 bat kaletan. Gaurko mobilizazioa deitu dute txantreako bizilagunek. Eta Iruñan gaudela, ikasi euskara bidelagun onenarekin lelopean aurkeztu du matrikulazio kanpaina AEKak. Euskara bidelagun onenarekin ikasteko gonbitea luzatu du AEKak. Euskaltegiak gaur aurkeztu du 2021-2022 ikasturterako matrikulazio kanpaina eta neurriak egokituta kurtso berrian berdin segitzea espero dutela adierazi du Alizia Iribarrenek AEKako koordinatzaile nagusiak. Euskara ikasteko garaia berriz hemen dugu. Euskara maila hobetzeko, euskara erabiltzen jarraitzeko. Zentzu honetan, iazko ikasturtea ikasketa urtea izan zela azpimarratu du Iribarrenek. Ate joka dugun ikasturte berriari begira asko ikasi dugu. Iazko esperientziatik abiatuta, pandemiaren bilakaeran aurre ikusten den hobekuntza tarteko, euskaltegitara hurbiltzen diren herritarrak inguru seguruago bat topatuko dutela. Gaurko agerraldia Iruñeko Alde Zaharreko egoitzan izan da eta bizidekar gailua aurkeztu dute. Hau hilabete osoan zehar, herri eta auzoak zeharkatuko dituen gurdidun bizikleta bat da eta informazioa banatuko die herritarrei euskara ikastera bultzatuta. Urrian hasiko diren ikastaroetan hainbat aukera eskainiko ditu AEKak, tartean ohiko horrez aurreko taldeak, autoikaskuntza eta euskaltegietan, presentzialtasuna eta autoikaskuntza eskainiko dituen eredua, online ikastaroak zein barnetegia, aurtengoan forun, Urdaibain. Zorionez, autoikaskuntza eta online ereduek aukera eman digute geletan sartu ezinik izan ditugun ikaslei ikasten segitzeko modua eskaintzeko. Azkenik, gaurkoan azpimarratu dute tokiko erakundeek zein tokian tokiko gobernuek emandako diru laguntzek aintzat hartzen dituztela AEKaren ikastaroak. Informazio guztia aeka.eusatarian dutela herritarrek. Kultur eta kirol arloko gai heldu baino lehen Afganistanera egin behar dugu une batez jauzi. Izan ere, Emirerri Islamikoa jaio da bertan. Hala dirazi zuen Talibanen bozeramaileak Ameriketako Estatu Batuetako azken soldadua hegazkinera igo eta minutu gutxira. 20 urteko okupazioari amaiera eman zion hegaldia aireratu ostean. Afganistan nazio aske eta subiranoa dela ohartarazi zuen Mujahidek eta nabarmendu Amerika garaiturik nazioarteko harremanak sendotzeko garaia dela orain. Gauzak horrela beste refuxiatu olde masibo bat nola edo hala eragoztean tematuta daude Europako Batasuneko gobernu buruak. Eta horrekiko konbentzimenduak gain hartu dio euren ikuspegi humanitarioari. Talibanak boterera iritsi ostean hainbeste aizatutakoari. Barne ministroek goi bilera egin zuten atzo, Afganistango krisi humanitarioa dagoeneko eragiten ari den, ihesaldiari erantzun bateratu bat adosteko eta erabaki zuten laguntza ekonomikoa handitzea Afganistanen inguruko herrialdei eta migratzaileak eta errefuxiatuak kantitate handitan jasotzen dituzten herrialdei. Orain bai kultura gaiei helduta elkarbanatzetik abiatuta mamitu du begi handi taldeak Getxo Foto argazkilaritza jaialdiaren 15. aldia. 26 erakusketa ikusi ahal izango dira ostegunetik irailaren 26 bitartean eta orotara 30 ekintza baino gehiago egingo dituzte, topaketak ere eskainiko baitituzte besteak beste. Nazioarteko artisten argazkiek Getxoko kaleak hartu dituzte dagoeneko Getxo Foto jaialdiaren 15. edizioari hasiera emateko. Ostegunean abiatuko da irailak 2 elkarbanatu lelopean, eta irailaren 26 arte hainbat erakusketa eta ekintza programatu dituzte aurten ere. Aurre ikusitako partaidetza jarduerek edukiera murriztua izango dute. Beraz,
Horietarako izen emate eta abonua 3vbikoitz.getxofoto.com helbidean egin eta eskatu beharko dira. Esan bezala, Getxoko kaleetan badira erakusketak ikusgai. Jaialdiaren irekiera ofiziala ostiralean egingo den arren Andres Isasi musika eskolan. Jon Uriarte jaialdiko komisarioak eta parte hartzen duten artistetako batzuek euren proposamen artistikoaren errepaso bisuala egingo dute ekitaldi hartan. Horren horretik, baina, ostegunean bertan, programatutako lehenengo ekintza eskainiko du jaialdiak Romoko kulturetxean. Bertan garatuko da Lagunik onenak betiko izeneko proposamena. Sortzen ari diren artista bisualen arteko topaketa izango da, eta hainbat eskolatako ikasleek elkar ezagutzeko, beren lanak partekatzeko eta elkar lanerako eta ezagutza trukatzeko sareak ehuntzeko aukera izango dute bertan. Horiekin batera, artistek berek zuzendutako bisita gidatuak, hitzaldiak, topaketak eta beste bilduko ditu aurtengo egitarauak. Aurrez aurre zein online emango den programa zabalan. Kiroletan aldiz, gaur hasiko da emakumezkoen 2021ko Kontxako banderako sailkatze estropada. Emakumezkoen sailkapen estropadak emango dio hasiera arratsaldeko 5:00 aurtengo Kontxako banderari. 20 ontzik hartuko dute parte 2019an bezala, inoizko kopururik handiena, eta ikusteko dago zeintzuk lortuko duten banderaren lehian egoteko txartela. Publikorik gabe jokatuko dira gaurko emakumezkoen zein biharko gizonezkoen sailkatze faseak, eta zaletuek igandera itxaron beharko dute Donostiako kaira hurbildu ahal izateko. Gaurkoan, Euskotren Ligako 3 traineruek, hori Hondarribia eta Arraun Lagunak, ez lukete arazo handirik izan beharko galbaea igarotzeko. Kaiarriba ontzi donostiarra izango dute zain, Arraun Lagunak ez bezala, haiek ziurtatua baitute igandeko estropadan lekua. Hortik aurrera, hautagai ugari eta ziurtasun gutxi ematen du aurtengoak. Maila gorenekoek nagusitasuna erakutsi beharko dute galtzeko asko eta irabazteko gutxi duten egunean. Gainerako 17 ontziek euren lekua bilatuko dute, edozein akats garesti ordainarazteko prest. Tolosaldea da favorito horien artean, eta liga aixe irabazi ostean. Ikusteko dago Galiziako traineruen maila, haien araberakoa izango baita galbaearen tamaina. Espero baino beto aritzen badira, postu bakarra gera liteke lehiatzeko. Aldiz, maila basua ematekotan, 3 edo 4 posturen dantza egon liteke sailkatzeko. Osasunak aldiz, bana berdindu du Numantziaren aurkako lagunartekoan ikus dezagun. Osasunak bana berdindu du Numantziaren aurkako lagunartekoan. Talde gorritxoak atxeen egun bakarraren ostean probak egiteko balio izan duen partidua, jokatu du Los Pajaritosen Soriako taldearen aurka. Joan etorri askotako partidu izan zen eta etxeko taldeak aurre hartu zuen lehen zatian, Osasunako atzelarien akats bat aprobetxatuta. Baloiaren jabetza taxoarekoentzat izan zen eta aukerak bi ateetan banatu zituzten. Ari hartzean hainbat falta gozatu zituzten kanpokoek, baina ezin izan zituzten sareratu. Bigarren zatian antzekoa izan zen gidoia eta azkeneko minutuetan lortu zuen Barberok gola, eskuin hegaletik Javi Martinez eta Aresok sortutako jokaldiari amaiera perfektua emanez. Ligaren hasieran minutu gutxien izan dituzten jokalariek parte hartu zuten Numantziaren aurkako partiduan, eta positiboki baloratu zuen erantzuna Iago Barrasate entrenatzaileak. Partidu horretan parte hartu zuen taldearen fitxaketa berriak, Javi Ontiveros Malagarrak. Goizean eginiko agerraldian erasoko jokalaria pozik azaldu zen lehen mailan aukera berria izateagatik, eta Osasunak erasoan aurten dituen gaitasunak azpimarratu zituen. Tradizio Zudako oporren osteko lan egutegiaren hasiera ezartzen duen egun aukeratu du Anari kantariak grabatu duen azken abestia plazaratzeko. Kasu honetan, Nacho Vegas Asturiarraren Binu Kantaresi Amor kantuaren bertsioa egin du euskarara egokituta. Bada bestearen bideokliparekin bukatuko dugu gaurko albistegia gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.
Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oinentzungo duzun hau, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaiena.